Madelen geha eta hauexe dira nire taldekideak. Madelen sortu zen 2008 urte inguruan, kontzertu batean izan zen. Batzuk jarri zian talde batzutan, beste batzuk ez, gogo genuen laurok, eta holaxe sortu zen. Nik uste musika jotzea zala hasierako eskusaik handiena eta ez estilo bateko musika egitea. Taldea sortu zanean hartu zuen olako kutsu instrumental bat. Gure lehen diska Madelen izenekoa 2009an grabatu genuen, Madrilen, uste 6-7 kanta atera ziala. Gure bigarren lana Mugarri izena du eta 2013 urtean grabatu genuen, Santander inguruan. Eta lehenengo diskan bezala izan zen lagun artean egindako disko bat, Madelenen antzekoa zen iraupenean, 5-6 abesti zituen. Baina ikusi zen pixka eta hasiera batan igual distorsio gehiago edo gauza pixutxuak lantzen egituen bezala, junginan detaiak eta hola fintzen, eta nik uste bigarren diskoan lehen aipatutako garapen horren lehenengo zantzua hola nabaritzen dela. Azken diska honetan, klabea izan zen aurrera eta atzera ginen momentu batean, etorri zitzaigun Kutxa Kulturreko eskaintza, eta izan zen aitzaki paregabea landua genituen kanta batzuk berriz hartu eta itxura berri bat emateko. Esango nuke hirugarren disko dela talde bezala gehien landu dugun diska, gehien bat lokal bat eduki dugulako Kutxari esker eskuragarri Donostiko zentruan. Iruditzen zait orain arteko landuena, ordu gehien sartu dituguna, pentsatuago, maitasun gehiagokin, eragin gehiagokin eta batez ere lan gehiagokin. Alde hortatikan Kutxari eskerrak eman nahi dizkiogu, lokal bat eukitzea Donostia erdigunean urtebeterako iraupenarekin, edozein talderentzako izugarrizko aukera delako. Kutxaren laguntzan inguruan ikustet eman digula aukera beti egin nahi izan ditugun gauzak egiteko, bideoklipak, diskoa, ondo grabatu. Formakuntza errestasun asko, eta diska hau ateratzeko ere laguntza ekonomikoa primera entortzegu. Gure zuzenekoan ikuste bastante potenteak diala, distorsio asko dakagu, melodikoak ere bai, ahotsa lantzen ari geha bai, eta holako post-rock eta beste mila eraginen nasketa da. Musika talde bat baino lehenago lagun talde bat geha, hola sortu ginen eta 10 urtetan hola iraun dugu eta etorkizunan nire ustez hola jarraituko dugu. Musika inguruan diskutitzen, baino lagunak gehan inean musika egiteko goguakin lokalian biltzen eta alditugun abesti honen egiten eta ilusioakin.